Uholdeak gertakari natural errepikakorrak dira eta eragin handia dute Euskadiko arroetan. Prezipitazio handiengatik, gure ibaien ezaugarriengatik eta uholde arriskuko eremuetako zoru urbano zein nekazal zoruetan sortzen duten inpaktuagatik. Kantauriar isurialdean, gure ibaiak emaritsuak dira eta urgoraldiak azkar gertatzen dira. Isurialde Mediterraneoko euskal arroetan, Kantauriar arroetako ibaien pareko portaera dute eta emariek malda nabarmenak jaisten dituzte kilometro gutxitan Ebrora isurtzen diren arte. Gainera aurrerantzean, kontuan hartu beharko dugu klima aldaketaren eragina. Izan ere, badirudi lehorteak eta uholdeak bezalako muturreko fenomenoen maiztasuna handitu egingo dela. Fenomeno natural horien ondorio kaltegarriak prebenitu eta arintze aldera, zer egin behar dugu? Urak har ditzakeen eremuak eta espazioak ez okupatu. Iragarpen hidrometeorologikoko eta babes zibilaren eskutik, jendartea ohartarazteko alerta sistemak etengabe hobetu. Lurraldea erresilienteagoa bihurtzea uholdeen aurrean. Era berean, ibaietan egoera ekologiko hobea izatea da helburua. Ahal den lekuetan edapen seguruko eremuak sortzea eta hiri tarteetan ibilguen sekzio hidraulikoa handitzea. Uholdeen aurrean ez dago zero arriskurik. Gure esku dago, arrisku hori ez areagotzea eta dagoena murrizten joatea. Ura da, gu gara.